Kaixo pilotazaleok, ongi etorriak nere kanalera. Labrit daukat bizkarrean eta zeri buruz hitz egingo dugu gaurko bideoan, apostuei buruz, sekretu guztiak bideo honetan. Bueno, eta apostuta hitz egiteko, zeuden Martinekin egotea baino. Martin Irauskin, hori, pilotako artekaria, urte asko daramazu mundu honetan, eta zuk azalduko diguzu pixkat, hemen horriten, zer diren apostuak eta nola funtzionatzen duten. Orduan, apostuek nola funtzionatzen dute, zuek abesten duzunean. 100 kolor, 100 azun, zer da hori eta zein da zuen funtzioa? Bueno, gu gare, artekari esaten den bezala, egiten du intermediario. Batek esaten du igual kolore bat jokatzeko. Eta gu enkargatzen geha kolorea bilatzea bestei, batek eskatzen du gorrie, gu bilatzen du urdine. Eta gu enkargatzen geha egiteko intermediario. Eta zuek orduan, gero, persona batek 100 euro jokatu nahi baditu gorrien alde, zure esaten dizu, zuk abesten duzu gorri nahi dela. Hori da, eta beste batek urdin hartzen du. Eta gero bilatzen dut baten bat, urdine nahi dut. Bilatzen bali madet, gorriri esate baiet, eta urdinei baiet. Eta bik behatzen die, apostu egin. Zuek gero geratzen duzue portzentaia bat, ez? Apostu bakoitzeko. Bai, hortik portzentaje bat geratzen dugu. Irabazten duena kentzen du portzentaje bat. Portzentaia zein da? 16. 16. Bai. Gero abesten duzunean, beti ez delako 100 euro jokatzen. Baizik eta batzutan, esate duzu 100 a 50, 100 a 60, zer da hori? Hori tanto ero kanbiatzen juten da. Segun tanto galderria eta balime igozte, diru baja egiten da. Eta bestaldea balime igozte, osea que... Segun eta markagailuan nola dagoen... Ze markagailu daun, ala egiten dut. Eta segun eta nor jokatzen duen... Eta tanto ero kanbiatu egiten da. Beti puntua baja egiten da, tantoa eroitzen denen puntua bera. Generalen batzuan bire bai. Eta hori nork erabakitzen du? Hau da, zuek esaten dugunean... Bueno, guk eramaten du patroi bat, ez? Baina jendek erabakitzen du. Aizkenen gure puntuk aintzen du guri zer egin. Eta egintzezu, guk esaten du gutxo gora nola ateratzen den, eta horren arabera gero, jokatzen da puntuk esaten duen bezala. Askotan gertatzen da, dirue azpiko egio egiten da, tanto baten igual 2 puntu jotzen da. Zetako oferta gehiago dago azpitik, goiti baino. Eta orduan jotzen da, igual puntu baten puntua bezala, bio baita 3 bai batzutan. Segun eta zenbat jende dagoen gauza bat edo bestea jokatzen duen, zuek ere aldatzen duzue kantua. Ikusten bari madue gauza bat partidun, zoze iruditzen zaila eskuko mineo edozen gauza, igual puntuk moitu egiten die, eta guk hilo egiten du diru, moitu egiten da. Gero zuek kantatzen duzue, adibidez, 180 baina gero batzutan esaten da, azpiko dirua, benetakoa, 160 da, hori zer da? Hoi, nik uste dut batzuan kanbia inbarren dukela hoi, baina hoi lehen autu da torria. Beti da kantatzen du 20 gehiago. Eta ez da gehi, hola da kostumbrea eta nik ala izautu dut eta ala egiten dugu, ez? Baina izango liz reala, nik uste dut hobe izango litzekela. Zertako gazte asko ez du entenditzen hori. Hoi lehen hau kopai, lehen hau tradiziotik zetorren jendek eta bai, baina baina esaten du, baina zeat izan da 20 gutxigu. Esplika inbarra dakizut hori dana. Esango genduke, dan bezala, askotan igual hobe gehiago. Gero, hemen dauden apostu guztietan, pentsatzut horretarako zuek memoria handia behar duzuela. Baina horrez gain, nola gogoratzen zarete, bakoitzak zenbat apostu egin dituen? Ematen duelako txartel bat. Libretatxo batzuk? Libreta batera ematen du txartel batzuk eta urdine jokatzen du nahi, ematen du urdine. Eta gorria jokatzen du nahi, gorri. Eta bukatzen den etortzen die, eta kontu egiten ditu. Pilota leku honena, apostuendako, zein da? Bueno, bakizu, batzutan bada, bestatzen bestea, bakizu, finala jokatzen direnak eta leku hori hobenak aizkenen. Zata gehiena hoitan jokatzen da, finaletan, semifinaletan, partido ondioetan. Baina bestela, biro jokatzen da nola bat habituala da Tolosa. Tolosako frontoia da, diruek beti jokatzen dana, gehixo gutxixo, baina jende joka egiten doan. Zuek normalen hemen kontrakantxan zaudete, eta bakoitzak bere tokia du.
hori bakoitzak bere tokia du historikoki edo zuen artean hitz egiten duzuelako ze tokitan dagoen bakoitza? Ez, muitu nahi egea, Segun puntu bat hartzen bali madako, igual atzen jartzen gea. Eta aurre jartzen bali mada, aurre hau gote gea. Ez dake ez ikusi horrek. Baina generalen bakoitze jartzen ditu gure leku, puntu. Eta urduan, bakoitze bere leku errespeta egin du. Kostumbrea bezala. Baina ez da beze erabakit. Gero bezero fijoak badituzue? Hau da, normalean askotan telefonoz eta ikusten zaituztegu, pentsatu zuekin konfiantza duten personak izango direla, ez? Telefonoz egiten dutenak. Bai, hori da klientela bat aizkenen. Hainbeste urten klientela bat, azukin konfiantza daken jendek, batzuan ez da frontoia etortzen eta deitu ikizu apustu ikeko. Mito batzuk badaude, batzuk esate dute, baserria eta guzti galdu egin dutela, hori egia da? Ba, nik ez da izautu olako ikbeine. Esan jendek ititu bakizu apustuen kontun, beti dare mito, baina ez, nik ez da olako behin ikusi. Eta diruaz aparte, noizbait eskaini aldizute zerbait apostuan dago? Hau da, hemen ez dut dirurik, baina tori nire erlojua edo tori nire kotxeko gintzak apostatzeko? Askotan diruik ez eukikati, konfiantzia eukitzezu, beak zukin da zu klientekin. Eta gero handik aste beteo, behiz ordaindu ikizu. Guk askotan egiten du banku bezala, batek apustu egin du, igual pasau egin da, guk aguantatzen du, irabaztunak kobra egiten du, eta handik aste beteo bestek paun ikizu. Bakizu buruz hola pilota urte batean zenbat diru mugitu alden apostu guztitan, gutxi gora bera? Ez, hori ez dakit. Urte batzuk oso onak izan ziren, oain asko gutxio jokatzen da lehen baino. Urte batzuk horxe 2002-tik, 2006-a, 2007-a, nik uste dut gehiena jokazana bezala, epoka hau izan zela. Eta han asko jokazan dirue, baina gero handik eraba bajazan. Eta hori mantentzen da pixka, baina oso apustu gure, baina asko gutxi egiten da. Bueno, Martin, eskerrik asko, gurean izateagatik, etxokoi baten izateagatik, eta horren ongi azaltzeagatik zer diren apostua. Eskerrik asko. Venga, gero arte. Bueno, eta hemen Labritetik, badakizue, pilota munduko apostuen inguruko dena, sekretu guztiak jakin izan ditugu, badakizue, apostatzen baduzue, erresponsabilitatez egin. Hurrengo arte eta eskerrik asko izateagatik.